Hemen etorri dira, Bizkarretekan heldu nau, eta... Etorkizuna. Bai, irailean daukagu, Argentinan 23 urteko munduko txapelketa trinketean. Ja, ari dira entrenatzen. Oraindikan aurre aukeraketa batean gaude. Hemendikan hilabete batea ja izango dira ja hautatuak, modalidade guztietan. Gero daukagu urrian, Mexikon, baita gero nazioarteko liga hontan, frontoia 30 metroan, eta munduko txapelketa formobolen. Eta gero daukagu ja azaroan, hemen Bilbon, 36 metroko nazioen liga. Hau da, ja makina ja martxan dago, igual momentu honetan 100 pelotaritik gora daude aurre aukeraketetan ja prestatzen, entrenatzen, eta hemendikan batzuk hilabete batea eta beste 2 hilabetera ja izango dira ja hautatuak, ja buru belarri txapelketako prest. Beraz, urte bukaera oso potentea izango du Euskadiko selekzioak, sorte hon, ondo amaitu dadila, lehenengo parte hartze hau, bi finaletan gaude, beraz, Jose Mari, eskerrik asko. Bertsoa abesteko ez dizute eskatuko, denborarik ez dugulako, baina prestatzen juntzaitez, ziurrenik hain ondo egin eta gero, gehiagotan eskatuko dizuetela, beraz, agurtzeko aukera ematen dizugu. Eskerrik asko, eta horrengoen ez duten potorik egiten. Bueno, eskerrik asko, Jose Mari, eta hemendik agur eta sorte hon gozau, eta asteburu polit eta ederra pasan, guzti hau, pixkat, zehatu dadin. Eskerrik asko. Zuek bai, mila eskazuei. Eskerrik asko, bikote. Gero arte. Agur. Gero arte, eskerrik asko. Eta ea bazte gertatzen den gaur gaueko final horietan. Ea kusiko dugu. Eta gaia aldatu eta festa giroan murgilduko gara, izan ere txosnei buruz hitz egin behar dugu. Txosnak ondare inmaterial izendatzeko sinadura bilketa martxan da. Hego Euskal Herriko 200 jai batzorde eta 700 txosna batu dira ekimenera. Txosnak identitate kolektiboaren parte direla azpimarratu dute. Antolatzaileen ustez, edari postuak baino askoz gehiago dira txosnak, parte hartzea, kultura eta harremanak lantzen diren lekuak ere badira, eta babestu beharreko guneak dira. Maitane, hemen galdera bat dago eta kortesiaz galdera forman egingo dizut. Zu txosna zalea altzara? Era bat. Guztiz. Guztiz. Ez genuen besteik espero, Baina, galdetu behar zauen. Galdetu egin behar genizun. Gaia nik uste hori rebindikazio bat izan behar dela, ez? Txosna zaleak, kolektiboan bizi nahi balima ditugu eta pixka bat, sozialak ere jaiak oso importante da txosnak egota. Bestela, bakoitza bere ere mutara juten da taberna konkretu batzuetan giro, ez? Konkretu batzuetan da txosnak beti bilgune sozial hori izan da, bai, noski baietz, beti. Bilboko bizizaleak konpartsako kide batekin jarri gara harremanetan, ekimen honi buruzko xehetasun gehiago, jakiteko Iker Martin, arratsaldeon. Arratsaldeon. Iker, txosnak ondare inmaterial izendatzeko ekimena, nondik nora sortu da? Aspaldianik bagen biltzan pizkat pentsaten txosnen inguruan hausnarketa bat egiten eta jai eredua mantentzeko eta pizkat gure inguruko jendeak atxikimendua emoteko eta orduan bageneukan arazo honekin pizkat publiko egiteko esan genuen iniziatiba bat sortu behar dugu non txosnak ez ezik jai eredua pizkat bermatzeko eta jendeari aukera emoteko zer prozesu parte hartzaile eta pentsatu genuen sinaduren bilketa eta kultura ondare inmaterialaren izendapenarekin hori uztartzeko aukera geneukala. Iker, zuk esan duzu ez da, geneukan arazo bat pixka bat ikusarazteko zein da arazoa? Badakizue guztioi gustatzea jakula txosnetan ibiltzea, hortik entzun dut bai, eta guztioi gustatzea jakula festa, baina gero atzetik lanitxela dau. Lanitxela dau eta lan hau guztiz bolondreza da. Ez daka irabazteko asmorik gabeko lana da, eta oztopo nahikotxo topatzen ditugu azken aldi hontan. Batez ere administrazioarekiko, ikusten dugulako egunero aisialdia privatizatzen ari direla eta guri eskatze oskuen bete beharrak profesional edo aisialdiaren profesionalen hauen parean jarri nahi dute.
eta guk aldarrikatu nahi duguna da gure lana bolondresa dela eta horri aurre egiteko laguntza behar dugula. Edari postuak baino gehiago dira. Zer gehiago dira, Iker? Bueno, zuek aipatu dozuen moduan, guztio dauzkagu oroitzapenak, guztio daukagu bizipenak txosnen inguruan, nork ez dau kontzertu bat ikusi, bere lehen ekitaldia, gastronomiko konkurtsoan parte hartu, hori nik uste pertsonak beti bizipenekin ikasten dugula. Eta azkenian bizipen horren inguruan txosnak eta jaiak eta jai eredu horrikoia eta parte hartzaile, parekide jasangarria gure historiaren zati bat dira. Horregatik guk aukeratu gendun leloa da txosnak, denonak, horregatik ez direlako soilik hori barra bat edo zeo zer materiala. Horren atzean dagoena inmateriala da. Sentimenduak, bizipenak, pasadizoak. Iker, eta txosnak ondare inmaterial izendatzeko sinadura bilketa martxa honean aldoa? Behitxu, aprobetxatuko dut eskertzeko jendearen parte hartze itxela, badarama gondinoz dugu aste bat bete, eta online moduan 17.000 baino gehiago lortu dugu jadanik. Eta gero bai aukera egongo da uda guztian zehar, txosna eta jai eremu guztietan, bai fisikoan sinatzeko aukera egongo da. Así que oso ondo. Noiz arte luzatuko duzue sinadura bilketa hau eta zein izango da hurrengo pausua? Planteamendua da, bitxi gora bera jai denboraldia bukatzen denean, udazkenean edo amaitzea, ze azkenean egin dugune ekintza honetan parte hartzen dugu Euskal Autonomia Erkidegoan jai inguruan gauden jende pilo bat. Orduan hori bebai kudeatzea, ez da erraza izango. Eta hurrengo pausoa da, Eusko Jaurlaritzan planteatuko dugu ondare kultural inmaterialaren izendapena. Ea lortzen dugun. Iker Martin, nik uste izango dugula denok ere aukeraren bat han edo hemen, ezta? Fisikoan bada ere sinadura botatzeko. Mila esker benetan gurekin izatearen eta zorte honek ekimenarekin. Eskerrik asko eta txosnetan ikusten gara. Hori da. Eskerrik asko, ondo segi Iker. Eta txosnak non nahi aurki daitezke Euskal Herriko jaietan eta gaur esate baterako Iruñako Arrotxapea auzoan jarri dituzte. Bertan da Maider egu ez gure lankidea. Maider, arratsaldeon! Kaixo, arratsaldeon, Iruñako Arrotxapea auzotik. Hemen jaiak gaur hasiko dira, ofizialki arratsaldeko 8:00 txupinazoarekin. Baina ikusten duzuen bezala, txosnak jada, Arrotxapeako jaietako txosnak, zabalik daude. Hementxe Arrotxapeako jaietan jaigune nagusiko bihotza dira txosnak eta esaterako, atzo bertan gauean, oraindik ofizialki jaiak hasi gabe zeudela ere, hemen izan ziren kontzertuen ardura edo antolakuntza, Arrotxapeako txosna batzordearena izan zen, eta gaur izango diren kontzertuak ere, Arrotxapeako txosna batzordeak antolatu ditu. Eta onaxi etorri gara, bain zuzen ere, txosnen biziraupena helburu duen dinamika horren inguruan, Arrotxapeako txosna batzordeko kide batek duen iritzia ezagutzera. Eta hementxe daukat nirekin, Ibon Esteban. Arratsaldeon, Ibon, zer moduz? Arratsaldeon, ongi. Jaiak ja kasi hasita. Bai, orain txanda sartu da, eta hemendik pare bat ordutara, txupinazoa botako dugu, eta hasierari emango diogu jaiei, bai. Ibon, izpide dugu gaur platoan gaurko gaia, txosnen biziraupenaren inguruan sortu den dinamika hau, dinamika berri hau, ondare inmaterial bihurtzeko sinadura bilketa honen ekimena. Hemendik Nafarroatik adibidez, Arrotxapeatik zu txosna batzordeko kide bezala, ze iritzi duzu txosnen inguruan? Txosnak azkenean uste dut erdigune bat dela jaiekiko. Guk hemen Nafarroan ez digu kalterik egiten momentuz, baina gure babes guztia ematen diegu jai eta txosna batzorde guztiei.
Hemen arrotxapean txosna batzordeak ze gauza antolatzen ditu jaietan, konta idazu pixka bat? Bai, bueno, gure kasuan hemen errotxapean txosna batzordea eta jai batzordeak jaietako programa guztia antolatzen du, eta, bueno, programazio ugari egiten dugu, ekimen ugari egiten ditugu asteburu guztian zehar, eta hori da gure erronka bai. Bai, pentsatzen dut hemen txosnan aterateko dirua, hemen antolatzen dituzuen ekintza, kontzertu, guzti horiek kubritzeko modua izango dela, ezta? Hori da, bai. Hemen egiten dugu lana bolondrez bezala, eta asteburuan lan egiten duguna, bada gastuak, asteburu guztian gastuak kubritzeko, hori da. Ibon, 30 urte baino gehiago daramatzazue, txosna hauekin arrotxapeako jaietan, ia etenik gabe, ezta? Bai, 30 urte baino gehiago daramatzagu txosnak antolatzen, jaiak antolatzen, eta, aurten justo 25 urte egiten dugu Jolanda Bartinaren udal gobernuak txosnak debekatu zituelara, eta hemen txegaude, jarraitzen dugu antolatzen, nahiz eta trabak, isunak, dena delakoak jasota. Orduan, zuen historian, arrotxapeako jaien historian, urte bakarra izan zen, 2000 urtea, txosnak debekatu, eta auzotarrak mobilizatu zirela eta erabaki zutela jairik ez antolatzea. Hori da, bai, auzoko eragile, kolektiboek antolatu zuten jaiak, bertan bera utzi behar izan zituzten, debekuaren gatik, hori da, eta, hori da. Amaitzeko, Ibon, zenbat jendek lan egingo du txosnetan hemendik eta igandera bitartean? Oraintxe bertan zabaldu zu txanda, arratsaldeko 6etan, hemen ikusten dituzuenak irudietan, dira oraintxe bertan txosnan lanera sartu diren pertsonak, guztira zenbat auzotar ibiliko zarete lanean? Bai, osotara, kalkulatzen dugu 200 bat pertsona inguru egongo garela txandak kubritzen, asteburu guztian zehar, bai goizez, atxaldez eta gauaian ere. Eskerrik asko, Ibon, ondo joan daitezela arrotxapeako jaiak. Eskerrik asko, bai. Eta, bide batez, aprobetxatuko dugu esateko, gaur gauean nakar taldeak, Gipuzkoako nakar taldeak joko duela hemen, plaza honetan, eta txosnetan, pizzak, bokatak, fritoak eta edariak baratuko, salduko dituztela txosna batzordeko lagunek. Eta, hoxe, hemendik agurtzen gara arrotxapeako jaietatik. Gero arte? Bai, oraintxe ari dira turno aldaketa egiten, ebelin baduzu, sartu zaitezke pixka bat laguntzera? Sartuko nahi, Xabi. Justo saspiak bitartez, gero joan behar dute beste toki batera, baina zerbait zerbitzatzeko bai. Gero, esango diguzu, gero zer moduz joan den edo ze berri ikasi duzun. Eskerrik asko, Maider Guez. Mila esker, gero arte, eta eguneko galderaren lehen erantzunak jasotzen hasi gara, badakizu ezeit den eguneko galdera, txosnak ondare imaterial izendatzearen alde altzaudete. Arratsaldeon Juan Mari Bilabonatik, arratsaldeon Juan Mari. Kaixo, atxaldeon. Juan Mari, zuk zer diozu txosnak ondare imaterial izendatu behar aldira? Nik uste dut bai ez. Nik uste dut gaina txosnak gauza asko egin ditu dira, eta gaina hemen Euskadi mailan da, nik uste bai, lagundu emilar da, eta sinatu emilar dira gauzoiek. Mantentzeko bizkabak gaina usteet, bai. Zu txosna zalea zara? Nik adina, bai, zalia naiz, Bai, ez dakit niko garzorikan, garzien nahi, baina bai, juterez, bai. Gaina uste gaina mito oso jatorra ezen dela, eta bai, mantendu milar dira guztak, eta ondan hemen birtaile gauzoiek. Oso, ongi, Juan Mari, adina omen daukazuzuk esan duzu, baina txosnak denok gaztetzen gaituzte. Oso, ongi. Horretarako ere balio du. Bai. Juan Mari, mila esker eta asteburu onona izan. Eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Venga, agur. Ondo segi. Bueno, Maitane. Goazen beste aldera gaur, txisteak. Txisteak. Eta humorea eta... Ambiente politxa gaur ezten. Hori da, helburua. Ondo pasatzea. Bai, hoxe. Humoreari tarte pixka bat egin da.
Bai, dramaik egiten dugu batzutan. Donutxak, txosnak, txisteak. Zu txiste kontatu zalea zara, Ez, entzun zalea, kontatzeko txarra. Kontatzeko txarra, etxezi gustatzen. Bueno, gaur ekarriko ditugu batzuk horretarako. Txisteka misteka, hori da gaurko izenburua. Garai batean, txiste kontalariak plazaz plaza aritzen ziren, eta gaur egun behar bada bakarrizketek hartu diote lekua, umorearen beste terreno batzuk ezagutzen ari gara, plaza berrietan. Baina gaur atzera egingo dugu, eta txiste kontalariak eta garai bateko txistekin lotura duten oroitzapenak ekarriko ditugu gogora. Ba, txiste baten hasiera ere izan liteke. Kaletik doaz filologo bat, soziolinguista bat eta umoregile bat. Ba, ez da txistea eta hirurak datoz gorpuz berean. Gurekin da Kike Amonarriz. Arratsaldeon, Kike! Arratsaldeon, nirekote. Zer moduz, Kike? Ongi, horrela... Hau hemen uzen dut. Kontuz, Kike! Hau ezen txista. Hori zen da txista. Txiste jarioa izan da hori. Kike, umoregilea zu txikitatik altzara? Nik gogoan dudala, bai, umorea nik uste beti bizi esan dudala, ez? Eta nien itzan horren jabe, baina gertau zitzaidan, behin Euskal Udalekotara joan itzela 13 bat urtekin, eta han baziren Hernaniar bi, orduko umeen paiaso talde bat zeukatenak. Eta bai zien oto, toto eta pototo. Eta antzeuden toto eta pototo. Fantazitzeien oto. Eta ni ez dakit, ez sekula ulertuko, ez ergetik eskaini ziaten niri oto izatea udalekuetan. Oto izan zinen orduan? Oto izan ditzen. Eta orduan, udalekotan paiaso txorakeri batzuk egingo genituen, eta handi bilabetetara edo, bazokaten etxeko telefona, eta ditu ziaten, haizu, oto gaixotu inda. Eta eman aldi bat egin bat dugu Aranon. Otoi, eskatu zizten. Eta etoriko altzara. Eta, bale. Eta joan egin zinen. Ba, ez dakit orduan 14 urte izango nituen. Eta nire lehenengo diruak irabazien nituen paiasoarena egiten Nafarroko Aranon. Eta nik uste horrek nire bizitza guztirako markatu egin nindu. Pentsa ze oroitzapen polita. Eta gero urte batzuk geroago unibertsitate garaian okerrez palima gaude zu argian lanean ari zinela, horra hasi zinen, esan dezagun profesionalki edo txisteak idazten. Bueno, profesionalki. Hor, Euskal Filologia egiten hasi ginenean, orduan zeruko argiatik deitu omen zuten, behar zutela jende bat, gauza batzuk idazteko. Eta orduan sail bat osatu zuten titiriteroak izenekoa. Eta hon zeukan zati bat nahiko serioa, baina beste batzu pixat humoretsuak edo. Tan hasi nintzen, boe, idazten nuen, boe, barrikoderoen oinarrizko enziklopedia, eta bueno, holako historiak. Eta orduan idatziz, artikuluak idatzi, Tolosan, baina entregatu behar ziren eskuz Donostin. Orduan ez zuen ez emailik eta ez zer. Orduan kotxe hartu, folioa, eta asteazkenerako entregatu behar bazen, kotxe hartu eta binga, Donostira folioarekin. Eta han ja pikatze zuten eta sartu. Ez da inoiz gertatu zaizuen, baina zerbait egin beharra, eta ostras, ordu bete besterik ez daukat. Bai, badakigu zer den bai. Presa. Hori, eta zer egingo du, ez daukat ezer, txiste batzuk idatziko ditut. Nondik ateratzen zaizkiten, ez naiz gogoratzen. Eta horri bat txiste entregatu nuen, eta orduko ardura honek esan ziren, haizu, aste honetan, jende asko aipatu digu, ze ondo txisteak. Idatziko zen ituzke gehiago? Bale, 33 urte. Pentsa, bildu eta bildu, ez da? Ze gauza, eta gero herri ere ibiltzen zineten txiste kontalari, ez da? Bai, eta handik sortu zen, txisteak idazten, eta halako batean jakin nuen, iparraldean bazirela irri gauak. Eta ugutzi biltzen zela hietan. Nik bakarrik entzun nuen, bazirela irri gauak, eta bazegola norbait txisteako pasaizoa kontatzen zebilena. Eta orduan Tolosan euskara talde bat sortu berria genuen, eta ari ginen zer antolatu jendea erakartzeko, eta betiko bersolariak bai, bestea bai, baina zer berria. Eta pentsatu nuen, zeratik ez du egiten irri gau bat Tolosan. Zein dago txistea kontatzen dituena? Badago bat, berazteiko festetan, gauek ordubitan, goizek ordubitan, holtzara ilozena eta txiste batu kontatu zituen euskera. Zein da? Amazako Jose Ramon Galarraga, deitu jozue.
Jesus Peñagarikano, bersolariaren nahia, arek ere kontatzeo hemen ditu, bueno, itzengo dut, orduan, elkartu ginean 5 bat laun, eta antolatu genen txiste afari bat, lehenengoa. Ze oroitzapen politak, ez da? Eta jende atorri zen, hori 82an, jende atorri zen, ondo pasa zuen, eta orduan handik denbora gutxera, aizue, Tolosan egin duten hori egingo zenukete hemen, eta hola hasi ginen Jose Ramon Galarraga eta biok. Hori da, adibidez, Lazkao txikirekin ere, bazenuten hor benetan saio antologiko hietako bat, ez da, Gasteizen izan zen hori edo? Bai, Lasarte auzoko sagardotegian. Eta egokitu zitzaigun, Lazkao txikirekin behin baino gehiagotan, ez gehiegitan ere, baina orduan telebistera joan zen, eta uste orduko irudi batzuk. Ikusten ari gara? Hor ari gara ikusten, begira. Hortxe. Bai. Lazkao txiki zalea zen. Bai, ez du ematen, baina aldamenekoan inaiz. Kike! Bai, egia da. Eta nire aldamenean dauna Jose Ramon. Kike. Kike, hori da itxura aldaketa hori, Bai, ez? Bai. Ez duzu ematen. Bai. Bueno, garai hartako kontua dia bea. Orduan txisteak kontari hasi ginean, telebistan jakin zuten, hori, batze biltzala, 2 satelite txisteak kontatzen euskeraz, eta deitu ziguten programaren batera, eta gero urtezarretako galaren batera. Eta orduan deitu, aizu, etorriko altzerate urtezarretako galara txisteak kontatzea. Bai, bagoaz. Eta orduan, joan ginen, galdakaora, gabe 1000. Aspaldi, Bai. Ni uste Txautxesko bizizala. Eta iritsi ginen, eta etzai sekulaztuko iritsi ginen, Sarreran zeon emakume bat, erdalduna, eta esan zion, vosotros, a qué venís? Ta a contar chistes. Miratu zuen, vosotros sois los que vais a contar chistes. Ta hola egin zion. ¿Qué venís? ¿Caracterizaos? Bai, Eta, no, nosotros venimos normal. Así. No, a la gala, no, así no. Bai, Eta jantzi egin zintuzteten orduan. Bai, pixkatu neatu egin Pixkatu. Bueno, telebista aipatu duzu eta txiskola berehala aipatuko dugu, baina liburua ere atera zenuen. Bai, bueno, liburuaren aurretik 4 txiste kasete. Bai. Txisteka, misteka. Kotxean entzun ditugu, Makina bat aldiz. Kalte psikologikorik ez. Baina gogoratzen ditugu batzuk, Kike? Eta kasete haiek salte ziren gasolindegietan egoten zien baleno. Bai, bitrina haiek. Bueltak ematen zuten. Bueltak ematen zuten aldamenean, eta gure kompetentzia zen Elfari, egoten zen Elfari, eta gero gure txiste kaseteak egoten ziren. Eta gero ondoren, bai, aurrena zeruko argiarekin, eta gero argiarekin, lehenengoa izan zen arpa jotzen, 84ean uste, o bostean, ez guatzen. Eta gero txorakikeria. Gero, segida nortik etorri zen telebistako proiektu ezaguna, Txiskola. Maitan ez duko goratzen zara Txiskola taz? Abestia barruan dago, Txiskola pasa. Bai. Eta dena gurduri, inorketzen bat hartu nahi. Bai, izango, momentua. Eta gaur, gure ikuslek ez dakiten sekretu bat kontatu beharko dugu. Bai? Bai, Xabi da Txiskolari oi onenetako bat gainera, eta oroigarri batzuk ekarri izkiot. Oroigarri ekarri dituzu. Haupa, Kike, argazkia ekarri dituzu. Erakutsiko ditugu orain. Bai, etxean euskarak, gogoan izango dituzu. Erakutsiko ditu nik. Begira. Hau eginen, Ibai Eusebio eta Irurok osatu Orioko taldea. Argazki bat, hemen beste bat. Eusebio eta ni, hau alkatearen txisteren bat kontatzen hariko ginen hemen ez da. Eta gero hemen finala izan zen Orioren aurka. Eta hau Maialeni oparituko diot argazkia. Mira Maialen ze polita argazkia. Oso polita. Bai, polita. Baina... Ze oroitzapenak, Kike. Ikusiko dugu zure bideo bat berehala. Xabi lasai. Zergatik funtzionatu zuen hainongi Txiskolak? Nik uste behar bada, inoiz pentsatu izan dugu honetaz, batetik, umore euskeraz eta txisteak euskera barritasun bat zen. Bai. Garai hartan, jende asko gaipatzen zion, baina txisteak euskaraz ez tokate graziari. Hori egia da. Eta horri aurre egin nahi izan genion. Gogoan du Txiskola martxan jarri genuenean, beira. Tirapu dile, ja, bum! Zer dan darwinismoa eta evoluzioa. Bai. Eta orduan,
hemen planteatu genuenean txiste lehiaketa bat egingo genuela, goatzen naiz hemengo arduradun batek esan zigula. Eta txiste kontaleiak nondik atera behar dituzue. Ez da ota. Pero bai, badakigu ez da hola sortzen goitugu. Aterako ditugu. Arri azpitik aterako ditugu, eta egia da mugitu genitula euskaltegik, bertsotaldiak, zuek pasazineten, pasazien gozate gitarrak, sorotan belekuak pasaziren, idazleak pasaziren, eta orduan, jende animatu zen, eta nik uste herri zuela batetik bazeukan umorea euskeraz, berrikuntza bat. Gero piluletan sartzen genuen ere umorea euskeraz nola sortu ziteken. Horrek harridura ere sortu zuen. Herrien arteko lehiak ere bazuen bere... Aktibazio bat izan zen, jarri ginen denok txiste bilketa lan etengabe batean, kontatzeko txiste biltzen, eta itzultzen ere bai. Liburuetan eta beste hainbat kulturetan entzundako eta ikusitako txistek euskarara itzultzen. Eta umeak ginen oie baita, guk euskeraz txisteak guretzako ohikoa bihurtu zen, ez? Eta nik uste hor bide bat zabaltzen saiatu ginela, eta gero hori, egin kontu musika zuzenean, Aizpe eta Elena, Peter, Xavier eta Txirbiton ere azatzen. Ekipo izugarria. Elementu asko. Xabi, prest gaude? Bera. Ez da, ni ez, baina bueno. Kike, ikusi egingo dugu Xabi pizkatxo bat. Bai? Ikus ezagun nola kontatu zituen txisteak Xabier Sukiak. Hau zan bikote ezkon berri bat. Estei bidaiak New Yorkea, Hotel Hamilton, bostizar, 7.500 garren gela, 55 garren pixun alkilatzeu, kriston alturak, trasteanak utzi, eta gaur bera afaita jetxiko ea. Komedore afaita jesteia, bilak eskutik eduta, maite minduta, elkarri izpotxoluak esaten, kandela bat hemen, beste kandela bat hemen, bilak elkarri bera, kinuka, eta ze guapa zauden gaur eta. Antonio, bale, lotzatu iten naiz da, Ez, zuzean nire bilotzeko azukretxoko eskorretan. Antonio, tontua, koloriak ateako eskiazu, da. Eta alako, amabik, ilo kolgiak gora eta goran jarraituko du festa eta. Bale, Abitzea azten zora eta ikusiko zu goran segundo pasako duen da. Ui, nahikoa da. Darwinismoa, Kike? Txiste oso luzea da, oso utziko dugu. Oso luzea da, bai. Ze gauza. Bai, eta gero esan beharko litzateke baita ere, orain dela 30 urteko txiste eta zari garela, eta umorea ere oso gauza delikatua dela, eta duela 30 urte balio zuenak, gaur egun, ez duela balio, edo elukela balio beharko behintzat, eta horre jakin dugula egokitzen, garaietara egokitzen. Bai, azkenean umorea bat dator gizartean indarrean dauden balioekin. Eta nik uste dut hor 30 urtetan, besteak beste, feminismoari esker, gauza asko ikusi eta ikasi ditugula, eta orduan behar bada, garai hartan ontzat emate ziren umore mota batzuk, gaur egun ez direla ematen ez. Bai gogoan dut ala ere, garai hartzen ere guzaiatzen ginela, ez zirela onartzen ez txiste matxistarik, ez txiste arrazistarik, hor bat zegoela ere galbae bat. Behar bada galbae hori gaur egun estuxiagoa izango litzetakela, segurazki ere bai. Baina, garai hartan ere saiatu ginen maila horretan ere. Denak atzuen balio. Bai, esango genuke, humorean, gauza guztietan bezala, badia koloreak, badia tonoak. Eta orduan, saiatu ginela, humore errespetuzkoa, esango genuke aurrerako egiten, eta bueno, asmatu genuela gauza batzu. Ondo. Denetan ez genuen asmatuko. Kike, eskerrik asko benetan sortu zenuten proiektuagatik eta utzi duzuen arrasto luze horregatik, jende asko eta asko oraindik hartaz gogoratzen delako eta hazia handia ere intzelako. Txorierriko taldeak gogoan izango duzu. Bueno, hori jokoa bakarrik ez, beste atzeko. Txorierriko jasoneri, esango diogu orain etortzeko. Jasone gezuraga. Hori da, jasone gezuraga, Txorierriko taldearen izenean hartu zuen parte berak, eta bera ere gonbidatu egin dugu orain Kike hemen dagoela txiskolari buruz hizketan ari gara. Biba, Jasone Geruzaga. Gezuraga. Kaixo, Jasone. Opa, Jasone. Bueno, zenba denbora. Bueno, urteak. Eman buelta oso, Jasone, lasai. Lasai. Beste leku. Bai, hortik. Bueno, Jasone, zer moduz berriz telebistara eta bazterrauetara etorrita. Berriz ere garaiaiek bizitzen ari zara edo?
Azinaz emozionetan, barruren sartute. Azinaz emozionetan, zuek esan duzuen moduen, 30 urte ez tirar pelik paseu. Ez du ematen, Zu gazbez, eta zu gazbezabi, bai, niretzat txiskola izen zan beste pausu bet. Ez programea, telebista eta horrek esan gure zeunak horrek bai, ze orduen esan egoten nolan jente famoturik eta kanpoan eta guapur bet bai bihurtu gintzezan orduko garaiko pertsonaje ezagun jaietan eta holan txosnatan eta holangoetan, bai nik Kike bat ezagutzeak izen zan, gaur egun influencerrak direna nitzat Kike izen zan, bai, Kike eta beste batzuk, bai, Kike bat ez belotu de betiko zeu zerre pentsetan dutenian, eiteko pentseko neke jakikek zelan ingoleken. Bueno. Eta zuek esan duzu, egia da orduen ez egon txiste kontalaririk bertso eskolak moduen, esan egoten txiste eskolarik esan, hori esan existi duten, eta etortzen zinetenean gure euskaltegietara, eta batez betxepetxa euskaltegire, herri gatz, erdi erdaldun ingurune, kanpotik etorritako jente asko bizi izan lekuetan eta euskaltegi horretan jente heldueri erakusten jako neuskeria eta etorten zintzien, venga, behar dugu txisteak onta, hemen inor ez da, zuek etorri, anime etorri, eta horrek bueltea moiotzon, holango herriei be bai, eta nik uste dut horrek eukibela meritue zuen esku egon zalako aurrera aitea eta lortu zen duen. Herri euskaldunetan orion, edo derion, edo... Denentzatate irekita zegoen. Jasone, zu euskaldegiko irakaslea zinen orduan, ikasle batzuk animatu ziren, baten falta zegoela zu ere bereekin sartu zinen, ikusi egingo zaitugu txiskola nola hartu zen nuen parte. Hementxe, Jasone. Mire, bego, ez dakin nolako txosten interesgarria irakurri diguten gaurko itzaldian. Bai? Gizonezkoen meta-jarrera sexualak eta jarrera metasexualak. Guau, interesgarria ematen din. Esaterako. Ikbaldakin gizonezkoek segidako 3. orgasmoaren ondoren ze esaten ohi duten? Ez ba, ezekinat? Lasaineska, ik ez dakin eta beste inork ere ez? Gero arte, hankatarte. Jasone, nola ikusi duzu zure burua? Ara, hortxe begira. Morena. More honagaz, 50 urtegaz, esan nuen, bain rubia, jakiteko zer dan. Sketch bat, ez da hori izan zen, hartu zintuzten taldean, sketchetan parte hartzeko. Horre dena ziren Kiken ideak. Eta epain baian. Barretzain dian.